Julia lurrerantz makurtzen den arte. Bekokiaz, Iñaki Abaituaren bekokia ukitu ondoren, albo batera irristatzen da, eta oso ondo mutikote, oso ondo esaten du. Bi aldiz, dioena azpimarratzeko irribarrez. Lurrean etxanda geratu dira, paperez inguratuta. Juliak gabardinaren paparra lotzen du esku batez. Besteaz bifaldoiak izter artean gordetzen dituelarik, bat batean hotza sentitu balu bezala. Iñaki Abaituak bragueta izten du, eta bi eskuak gordetzen, izter artean berak ere. Bi eskuak izter artean, hotzak balego bezala. Behin, fusilatuei pisa irteten zaie, esan zuen Juliarekin amodioa egin ondoren. Eskuak izter artean orduan ere, sakila babesten. Beste behin izan zen hori ordea. Oraingoan, isilik dirau lurrean, sangoak bilduta. Juliak hitz egiten du. Gabardinaren lepoa lotu eta urrutegi joan naiz, esaten du. Iñaki Abaituak ez dio erantzuten. Belaunikatu eta paper biltzen hasi da Julia. Zer da guztia? Iñaki Abaituak lurrean sakabanaturik geratu diren horriei begiratzen die. Gero Juliak besoa altxatuz erakusten dion folio zimurtuari. Hobeto ikusteko itxura ginez, gorputza aurreratzen du. Beharrik ez izan arren. Ongi baitaki Marieta baten erretratuaren fotokopia erakusten ari zaiola. Ez du deus erantzuten, Juliak airean beste paper bat astinduz galdera bera egiten badio ere. Paperak, esaten du azkenean. Besaulkian eseri da, eta bi eskuez aurpegia estaliz erantzuten du, oso nekaturik bailegoen. Paperak. Zeinu hori azpimarratzen du, ukalondoak izterretan esartzen dituenean. Eskuak bizangoen artean zintzilika erortzen utziz.